Erbel elkarteak, Erlebeltzazlen elkarteak itzaldi sorta antolatu zuen Zaldibiako Goizane eraikinean. Erleen hautespena eta genetika izenburupean 2 eguneko jardunaldiak izan ziren. Gutxi gorabehera 81 lagun bildu ziren hizlarien argibideak entzuteko. Helburua da Erbel elkartea aitzera ematea, gure lehenengo jardunaldi izango da jendearen aurrean eta erlezainei eta aurkeztuaz. Orduan batetik gure elkartea aurkeztuko diogu erlezin munduari, esango nuke. Gu gara Erlebeltzazlen elkartea, Erbel. Eta horrekin bat ere nahi dugu sustatu erregin bertako erlearen eta erreginen erabilpena, bertako erle arrazaren sustapena bultzatzen dugu. Orduan egiten ditugu hautespen programa bat aurrera eramaten dugu, selekzio genetiko egiten dugu bertako erlearekin, eta horren inguruko gaiak jorratu nahi ditugu. Jardunaldi, 2 eguneko jardunaldiak izango dira, gaur 10:00 hasita eguerdira arte, gero bazkaldu egingo dugu, eta gero arratsaldean beste 2 hitzaldi izango dira. Guztira 4 partaide izango gara, ni neu tartean, gero Andone Estonba, EHUko genetika katedraduna eta irakaslea, erleetan aditua dena, erleen genetikari buruzko hitzaldi bat emango du. Frantziatik dator Gilfert erlezen profesionala eta erreginazlea, berak erreginei buruzko hitzaldi bat emango digu, eta azkaingo Mikel Auntxain erlezen profesionala ere, bere erreginak azteko modua erakutsiko dugu. Interes handia dago esan. Jakin behar da, Euskal Herrian badiela hainbat erlezen elkarte, Gipuzkoan bada erlezen elkarte bat 250 bazkide dauzkana, Arabakoak 200 inguru dauzka, Bizkaikoak ere bai, Nafarrokoak ere bai, gure inguruen erlezen asko dago. Esanik Euskal Herrian 2000 erlezenetik gora egongo garela. Eta gaur ere bilduko garenak Euskal Herri guztiko erlezenak izango gara, iparraldekoak, hegoaldekoak eta denak elkarrekin. Ala izaten didate